Mikael Valdez daku gaurkoan gurekin, azken 25 bat urtiak elkar disketxien eman dituenak. Kaixo Angel, eta ongi etorri. Gaur egun erretiro hartuta, dakotzu. Bai, ja ibilbide horretatik kanpo geratu naiz, naiz eta azkenan kontaktuak jarraitzen dut, interesa ere eukitzen jarraitzen dut, baina, bueno, efektiboki nik uste dut garaia beste batzuena dela. Ez, jende gaztea gartu behar du garaia, bere entendimentua martxan jarri, eta balore horiek hartuta aurrera egin, gure garaian guk egin genuen bezala. Garaia aldatu dela, batez be teknologiari dagokionez, horrek eragin dau, aldaketa dau? Teknologiak asko eragin du, teknologiaren beraren erabilera, baina baita ere konsumoaren barruan. Ez? Konsumitzeko arrazoiak, motiboak, moduak, beste modu batean egiten dira. Orduan, konsumoaren aldaketa honekin batera etorri da kate guztiaren aldaketa. Ekoizpenak ere bai aldatu egin dira, konsumo berriari egokituta. Eta horren eraginez, ekoizpena baino lehenago dagoen sorkuntzaren partea ere ematen du aldatu dela guztiaren eraginez, noski. Halako konsumoa, nolako ekoizpena eta nolako sorkuntza. Ez? Baina batez ere ekoizpenean eta konsumoan izan da eraginik handiena. Internet sarearen aterrizaje forzoso hori dela eta horren atzetik. Gaur egun beste era batera kontsumitzen dela, esan geike? Bai, era bat. Askoz, gehiago kontsumitzen da, musika gehiago kontsumitzen da, modu gehiagotan. Esan dezakegu. Horrek ere musikaren estamentuari nik uste dute nolabait ere kendu egin diola, garai batean zeukan esklusibitate espazio edo leku edo momentu batzuetako aktibitatea esan. Ez? Momentu honetan musika edonon dago. Autobusia igotzen zarenean, pelukeri izan zarenean, etxean, mobilean,